Isili dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Goizeko ordu bietan, ateratzen gera, arrantzaliarekin, joateko urrutira. Hemen beti musika zeuan, beti kantatzen, etxien bebai beti kantatzen, baina nolabaitxe musika akademikoki nik ez nukan inungo referentziarik familian eta ez inun ez. Nik esaten dut personiak, bultzin bihako lopuskat berago gogua daukan lekuti. Bestela gogorra da mundua. Nire amandako musika azkenean da bizitzia, ez? Nire amak ez dago momentu bat, ez dago minutu bat, ez dago musikan pentsatzen. Jarraitu bidean urraren taupaden, eramango zaituzte